Honen inguruan zeuserriko zuen? Galdera bat, baina horrekorrean gaituko da muralena eta muralaren dekretua da. Bai. Eta momentu betena beralbado zuen azaldu, zertaz doan proiektu hori, zenbat mural egitu dire, zen motibo egitu dire, etxeak pribatu bat dire, baina zelan eskatu dire, zelan operatu dire zeintzuk izango dire, aprobetea, 2 minututan. Bai, horre... Ikusi dugu zelan dauzen martxan eta... Hori konturatu orduko tita batek. Hori zinde horre kontuetan daun partida bat, bai, muralak hori bere momentuan azaldu zirenean, hor dauz. Hor dauz ez lehitute diru laguntza, osea, diru kopurua hori dau 3 murala egiteko, bai? Hori zintzen lehanek lemoan ja eginda euki dauz lan batzuk, beragazin zen berba eta proposamen hori batxordetik pasatute dau. Hori bat izan zen, horrenik zaten duen bezala, jakiteko adibidez, irudiak adibidez, daukaten gai tematiko bat konkretuki edo artizak aukeratu duen, edo barruak egiteko. Bai. Hori propiedad pribatu baten eginda dau, kudeak eta kontxik teknikari modure berak egin dau, harremanetan ipinita bloke horietako jabeakaz, zelan da, administradorearen bitartez, batzarra bat eginda eta proposamena, lanaren proposamena hauek artistak zelan egiten daurien, eurek proposatzen dauriez lanak, hor dauz 2 diferente, lianek egiten da bilena da eskuman dagoena, eta hor dauz horatzean fondoan ikustenan irudie da Arlanpeko Kobasuloaren adierazpena, bai? Horretarako ipini dugu kontaktuan, zelan da, ez dut horretuko izena, Joseba Ríos, da arkeologoa, Diputazioko arkeologoa, bere momentuan, hori ikerketa lanak eta bera gehien dakiena horri buruz, hori eskatu uzkun berak artistak. Hori informazioa eta gina guna izin den, argazki batzu nunea ikusten dozuz, hor lortzen dau, gero azalpena da oso teknikoa, pasatuko txuet. Hemen dekot gure gozo, topatuko dut eta buruzo irakurtzea, hori, bai. Bera dino, artea muralismoa adierazteko erabat, aspalditik datorrena, eta gure dagoen adierazi da, lehenengo gizakiak lemoakoak hor adierazi zeurien modure, hor dago Basuluan tal cual eginda, eta gero hori zebeirau, lemoan erdien dagoen beste eraikuntza baten egindakoak, horrek beste esan nahi bat behartzen dagoela. Hortik doala. Hori, lehen aldia, horren aldia dire zumeak eta, dauzenak eta, horren aldia, lehen aldia eta etorkizune. Horren nakurtzu belotura. Eta besteak, direz Argentinak, egie da, horre direzela oso, erakusiko txute izena. Direz, izintez, internazionalki deuki oso izen potentea, eta izintez direz garestiago. Baina pasatu zen da, izintzen, etorrezikela ondarro den, egin dut dela ondarro. Etorreziken ondarro den, egiten eta justu momentu horretan hormaren kontu eukizaren arazotzu dut, orduan, berrezero bat inegatik, etorri direz lemoara. Eta hor dago irudi bat, da Andra nagusi batena, emoten dau urtetan da bilela eraikuntzatik, askatzeko zentzu horregaz, eta bebai, hor gure duguna adirazi da, Andraskoen papela garrantzi auki dagoena betidanik, eta hori balorean ipintzeko, bere euren importantzia. Lemoareko egia da. Izango dira eskenean. Hiru izango dira. Horrek biak momentuz horre.